Bermeoko Eusko Alderdi Jeltzaleak Bermeo Abante hauteskundetako kanpainaren barne 3 lehentasun nagusi markatu ditu Bermeorentzako. Jeltzaleen hitzetan Bermeoko auzoetan ekintza egutegi bat jarri behar da martxan, auzoetako mantenua, argiteria edo saneamendu sarea hobetzeko eta auzoetako jende nagusiaren beharrizanetara egokitutako errolda egin nahi da jende nagusiari zerbitzu bereziak eskaintzeko. Bermeoko EAJak aurkeztu duen bigarren ardatz nagusia merkataritza eta ostalaritzaren biziberritzean oinarritzen da. Horretarako besteak beste alde zaharra indartu nahi dute jeltzaleek merkataritza gizarte eta kultur hirigune modura. Udalasoka kilometro 0 erosketa erdigunea bilakatu nahi du EAJak eta horrekin batera lokal bide ekimena ere martxan jarri nahi da alde zaharrean zein beste leku batzuetan lokalutzak erabilera komertzialetara bideratzeko. Hirugarren gai nagusia udalerriko garbiketa eta mantenua da. Aritza Baroa EAJaren alkategaiak azpimarratu du, edukiontzi ugari zaharrak eta zikinak daudela eta kaleak itxurosoago egiteko edukiontzien gunetan apainketa sistema berri bat proposatzen dela. Aritza Baroa EAJ. Behin eta barriz agertuten dan keskatariko bata geure herriko garbitxasune eta mantenimientu egaz loturikue. Egize da, herritzarrak askotan esaten dozkuiela, herriko kaliek zikin dauzela, loi dauzela, edo mantenimiento eskasa dakoiela, eta horrek azken baten itxitasun irudize moten dauela. Kezka horreri lotute dator gaur hemen aurkeztuten duen iniziatibe hau. Izan be, badakizuen moduen, hainbeste neurri proposatuten duz Bermeo Abante proiektu honetan, garbitxasunegaz eta mantenuegaz lotute, bestiek beste beringaniek eta hormatako baltzitsasunek eta berdineri aurre itzeko iniziatibek aurkeztuten duz. Baitxe, hormatan, farolatan eta barandiletan dauzen kartel eta pankarta sarrak emoten dauien itxitasun irudizeri aurre itzeko hainbet proposamen bebai errekogiduten duzelakon programan, eta zelan ez, beste punto bat, buroko minasko emoten dozkune, ze batez be herritzarrak errekalka itzen dozkuielakon da sastarrak errekogiduteko kontenedorak lotute dauena. Dakizuien moduen, herriko kontenedorak apurtute dauz, herriko kontenedorak sar dauz, herriko kontenedorak, benetan destrozata eta zikin, eta ganera kontenedorak errekogiduten dizen gunietan, hau da, kontenedora tauzen gune desberdinetan, zikintasune akumuleten da, akumuleten da, eta horrek benetan deserosotasun bet sortuten dau herritzarran artien. Horregaz loturiko iniziatibe bat presentaten gatoz gaur, kontenedorakaz loturiko iniziatibe bat presentaten gatoz, pentsaten du lakon urgentie dala neurrizek hartutie. Alde batetik proposatuten du herriko kontenedor guztizek barriztutie, herrikuek eta geure auzuetakuek. Ezin garalako naztu, hango kontenedorape benetan egoera negargarzen dauzela. Eta kontenedorakaz batunde esan duten moduen, kontenedorak dauzen guni buruzko proposamen konkreto bategaz gatoz. Gaur hemen, aurkeztuten du gure herriko kontenedor guniek edertuteko iniziatibe bat. Eta iniziatibe honen helburu zein je, kontenedor gune horriak alik eta txukunen eta egokizen antolatutie. Horretarako, hemen infografi bat aurkeztuten du adibide modure, eta detektata daku zeintzut izen errezen txarren dauzen kontenedor guniek, eta ganera jente transito gehien dauzenatan. Eta horretarako presentaten du kontenedor gune honek edertuteko iniziatibe bat, eta da panel batzuk imitzie, barruek ondo atondute eta kontenedorak tokaten dan moduen iminitze, eta ganera, toke kultural eta tradizional bategaz. Izan be, hemen aurkeztuten duen edertze sistema honek ikusten zuien moduen errekogiduten dau, margolari bermiotar batek einiko ormairu dize, dakizuien moduen, Jose Maria Uzelain lana da, eta Jose Maria Uzelai margolari bermiotarrak batzokireko einzauen margolanagaz dakargu infografia hau, pentsaten du lakon, iniziatibe honek bestiek beste, helburu nagusize kontenedor guni txukunduti badabe, bebai errekogidu bidauela, txukuntze sistema horretan geure herrizegaz, geure tradizinuekaz eta geure kulturiegaz loturi edakoien irudizek erabiltzie horretarako. Iniziatibe ona da, herriko beharrizanari erantzun bete motentzona, eta paulatinamente itxie proposatuten du, txarren dauzen gunietatik hasi, eta gitxike gune diferentitarako irudi desbardinekaz horrelako sistema bat implantateko proposamen errekogiduten du.
Dakizuien moduen, honetaz aparte beste hainbat neurri bebai aurkeztuten duz garbitxasune indartuteko. Bestiek beste proposatuten du garbitxasunerako plan integral bat eitxie. Baltzitzute dauzen normak edo eta berdine dauen zonatan, plan integral horregaz, esforzu berezi bete eitxi horre garbitzuteko eta herrize faseka garbitxasun integral plan horren barruen sartuten zuteko. Esan dako moduen, farolak, fatxadak, barandiletan, periodikamente garbitxasune eingo dauen eta kartel sarrak eta pankarta sarrak kenduko dauen brigada bat sortuti ebe bai proposatuten du. Eta zelan ez, gure jardinek eta berdeguniek. Sarri askotan eta auzorik auzozun gari zenien, auzokide askok transmitidu dozkuie berdeguniek, ez dauzela egoera honien, eiatxoilakon kasu askorik eitzen. Orduan, horretan be atentzinue eta horretan be jardineizeko zerbitzuek indartutie proposatuten du. Zelan ez, argi okin bidu, konsientzia zinuebe landu bidun aspekto batala. Bermio danon etxie dalakon eta geure etxie jaboten du modu bardin-bardinen jabon biduzelakon geure kale, geure jardin, geure kontenedorgune eta geure inguruek. Danok udulakon Bermio eder bat eta horretarako iniziatibek, proposamenak eta konsientzia zinue. Hori da Bermeo Abantek aurkeztuten dagoena.